Bueno. Bai, prest gaude? Bueno, egun ondan hori, zer ez gaude prestez. A ver, orain bai? Bai. Ez. Kaixo, hola, probando. Bat diru. Estoy metida en. A ver. Bueno, egun ondan hori, Andres Isasi Musika Eskola Arteskaritza Batzordeari hasiera emango diogu. Gai zerrendaren 2 puntua ditugu, lehenengokoa 2023ko abenduaren 13an izandako batzorraren akta onesteko proposamena. Bideoa eta daukagu, badago eserrez, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntua, musika eskola erakunde autonomoaren obligazioak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzko 2023ko abenduaren 31an irailekoan informazioari berri emotea. Ez dakit. Honi buruz, igual ondoriak irakurriko ditut, bideoan akta zehozer gelditzeko. Txosten honetan jasotako datuak aztertu ondoren honako hauek ondoriozka daiteke. Bat, ordainketa ehuneko 100 lege epeen barruan eginda. 2, epe barruan ordaindutako fakturen ehuneko 100 erregistro dataren ondoren 30 eguneko epearen barruan onartu ziran. 3, Andres Isasi Musika Eskolaren ordaintzeko batez besteko aldia aztertutako aldian 9,30 egunekoa 4,54 eta 4,84 egunekoa izan da urria, azaroa eta abenduan urrunez urren. Eta azkenik laugarren ondorioa, 2023ko laugarren hiruhileko ordaintzeko batez besteko aldi globala 6,22 egunekoa izan da. Gainezko muga gisa ezarritako 30 egun baino gutxiago baitere. Galderarik, ez? Hirugarren puntua, 2023 ekitaldiko musika eskolako aurrekontuaren likidazioaren kontu ematea. Informazioa badukazue, galderarik, bez. Bueno, azkenengo puntura galde eta eskaerak ez daude idatziz aurkeztutako galderak, baina agian daukazu bat egiteko gauz, bai, aurrera Ibon. Okerrez banago, antolatuko da laster edo hor musika eskolako lehio handi hori zabalik kontzertuak edo egingo dira, ala ez da egingo, inoiz egin izan dira, igandetan edo... Bai, Aitor bat. Bai, nire daukadan informazioa da, lehen egin za musika eskola kudeatuta, baina orain kulturetxea ari da hori kudeatzen. Osea, kontzertu horiek kulturetxea kudeatuko ditu? Bai. Horretan ari dira. Osa, nik ez daukat horren inguruko informazio gehiagori. Musika eskolak ez. Eta zergatik? Zergaitik kultura. Zergaitik egiten zituen musika eskolak eta orain ja musika eskolak ez dituen egiten. Musika eskolak egin zituen orain dela urte batzuk, gero hori utzi zen, eta, ez da berrartu, baina, ez dago motibo esatzi. Besterik, ez? Onartutzat, bukatutzat ematen dugu gorko batzordea. Mila esker guztioi.